Primerako gonbidatu daukagu, primerako lehiaketa bat aurkestera dator. Viva Julian Jantzi! Iepa! Kaixo, Julian! Kaixo, atxaldeon, zerko! Ongi! Bueno, por cierto, beti gazte lezakako taldea. Bol taldea, bai, koloriak eta... Bueno, bazuke marratxuri batzuk jarri eta horrela. Hau xe, bueno, botoiak eta xuria ditut eta... Listo? Beti gazte gau. Berdea eta xurilla. Julian, gauzatxo bat. Esan. Eta noizko urrezko taza. Zenbat garren aldea da nire bat etortzen naizela. Batzu bai, Julian, batzu bai. Batzu horretik, urrezko taza edo... Barrukoa da urrezkoa, Julian. Barrukoa Hori urrezkoa. Bueno, urrea ipatu behar dugu, zeren 19. mendean Kaliforniara iritsi zen urrearen sukarra, eta 2023 iritsi da ETV bira. Hoxe, zure saio berrira. Zer da esta casa es una mina? Mira, errango izuet, diatuko zaete pixkat, hot. Bai? Bai, nik gatu nintzen bezala. Bai? Ze azkenian, hori zaizuet, zertan datzan, ez? Eta da oso simplia. Bai. Oso simplia. Baina gero, astentzea lanian, eta ez da insimplia. Ordon, kontua da, etxe batera joan, bertako biztaleak eta, bueno, familia eta ezagutu, bere etxetik bidali, hotel batea. Bai. Bidali, bere etxetik bidali, hotel batea, eta ordon hor, sartzen dira nire 3 okultadore edo, Yolanda Alzola, Mario Campoi eta Aikar, eta hoiek eskutatzen dute dirua etxe horretan. 10.000 euro. 10.000 euro? 10.000 euro etxe batian. Nahi duten tokian? Bai, imaginatzen aldituzuen lekuetan, eta imaginatzen ez dituzuen lekuetan ere bai. Adibidez, sofan, koltsoiaren azpian hori oso oikoa da. Adibidez, jartzen badute hemen 3. pata bat, igual etzara konturatzen. Edo honen barruan sartzen badute, baina hau zuke beti ere heltzen zua, zurilla, jartzen badute bat krema adibidez antzekoa da. Zor replikak eta badaude. Hemen barruan, bueno, 500 euroko bat ondo doblatu edo 100, edo 200, ikaragarria da, kau da, 10.000 euro eskutatu takitxo. Eta dituzte, bueno, da, 30 minuto, 10 minutoko 3 zati, diruri bilatzeko eta eskuratzeko. Baina etxe puskatu ez dute egiten. Beraiek diren gauzak ezin dira puskatu. Baina beraienak ez direnak bai. Eta hortan ja pista bada, ze izan daiteke sofa hori beretazkoa. Baina guk iken aldugu horren replika. Bai? Claro. Eta ordon, azten bat zuela lehenengo biztazo batean, eta berdina. Baina bigarren aldia ikusita, ez da berdina, hori puskatzen da. Eta hor badago diru fijo. Orduan presupuesto handiko programa izango da hori. Bueno, Mario Campoik eramantzun Goya sarilla, Eroio pelikula. Efekto espezialak edo zer hori, horten eramantzun Goya sari bat. Eta horrek, asmatzen dituen gauzak dia ikaragarriak. Tramankuluak, replikak, bere puzleak, eta normalian sari potolua do berak antolatzen du, 1.000 euroko sari bat, eta beti da tramankulu bat. Nun 10 piste batzu bilatu barrak, enkajatu barrak, eta bapatetu dira standa, ikaragarria da. Yolanda Alzola, bueno, nos echamos a la calle, eta ikusten dugu, dekoarde, horrek iten ditu replikak eta gauza txikillak eta landutakoak eta horrela. Eskulana. Eskulana, hoixen, baina delikatesen. Ikaragarria, eta horrela eskutatzen du dirua. Bera da boligrafoan 500-ekoak sartzen ditu. Horixen, ceramikak eta kuadruak eta olako gauzak. Eta era Aikar. Hau da bakizue la serie, La Casa de Papel. Pamplona edo iten zuna, Lizarrako da, Naparra. El rey del caos. La madre que lo parió. Zergatik? Honek iten du dena kakaztu, dena zikinu, eskutatzeko lekuk ere askotan berak asmatutako leku, hortzen ikus, bera, hortzen. Zukin, horre adibide batzuk eta ikusten ditugu, hori bere ideia da. Nek ideia hori dena postit. Hor barruan batzutan, batzu badute diru pixarra, dira, manilak, badirek leku asko. Denak ez ditu eta ipatuko, ze, karo, jendek eta pistarik ez datiko. Baina gaztela erazaten den bezala, saionetan askotan, nada es lo que parece. Ordon, eta gero badire bi jantzito, bi mini jantzi. Mini jantzi? Mini jantzi, diabolako, ni baino tikitan hola bi... Eta? Oietek batu behar dira? Eta hor barruan dirua dago? Ez, iten aldute aldatu edo trukatu edo
pista batek. Ados. Beraz, hor barruan pistak egon daitezke. Ados. Pista bat ematen altzaio. Hori da, joku emateko pixka bat programari. Hori da. Ondo, Gasteizen festbalen aurkezpenean aurkeztu zenuten, saioa, ezta? Bai, hori antxizandu ginen, eta... Zer moduz? Eta ondo, claro, eskasian ez, eske da oso programa, da divertigarria, bitxo bera hortzen gaude. Eta, mira, atorre dut nahi. Bai, mira, kasualidadea. Bai. Esango dute. Bai, eta orduan da, bueno, da, saio, da berrilla, da berezia, non entzunda ez du ematen gauza askorik ez, baina gero astentzea, eta, bueno, nire atzo, bueno, ETV-ko arloburu batekin hitz egiten, berak ikusitzula ja lehenengo atala, eta bainikan barrezka da bilela. Baina, zer du hainbeste erakartzeko zegia da Europan beste hainbate herrialdetan egin dutela Frantzia, Portugal, erresuma batua, eta izugarrizko arrakasta izan omen. Bai, gauza bat oso garrantzitsua dana. Azkenen bat, diru hor dago, 10.000 euro, eta, bueno, baina diru azkenen gastatzen da. Orduan, bizitza hontan, nik uste dute garrantzitsuna dela, bizipena do hori bizitzia, ez? Osea, esperientzi bat bizitzia. Eta tamalez gaur egun, familia giroan gauza asko ere ez dira egiten. Eta orduan, saio honetan, claro, familia giro hori lantzen da. 30 minutu horiek benetazkoak dira. 10.000 euro horiek ere benetazkoak dira. Eta lortukutaten dirutzare benetazkoa da, ez? Orduan, tensioa, emozioa, prisak, dena benetazkoa da. Zerraten dira? Bai, tensioa ipatu duzu. Denetarik. Claro, eske diru asko... Denbora horrela doa. Denbora horrela doa, ni hortzen beti zirikatzen eta horrela. Beraien artean ere, izaten aldea ikamikak. Eta etxean kasgora utziko dute. Ba. Ez da? Hor badire, bi momentu. Ze, 10 metroko zeroiek eta, diru bilatu, jazta, gero, diru zenbatu eta esan zenbat lortu duten. Baina aurretik, badire momentuak. Eta da, lehenengoa, sartu itxean eta ikusi nola utzi duten. Bera, horre, irudi batzuk eta ikusten ditugu. Osea, beraiek ere ez dute imaginatzen nola utzi duten etxea. Ze daude, hain barruan sartuta leian ez dela konturatzen. Eta askotan, logelatan eta sartzeko, hor, gelatina eta hori aikar. Gero ezin da sartu logela hortan. Eta usten dute dena hankaz gora. Eta gero hori nor txukuntzen du? Hori, gero enpresa bat egiten du lantzo bat, beraiek ere beria. Hor, askotan ez da sartzen. Hori da lehendabizik gauza, nola usten duten etxea, ez dira konturatzen. Eta ero, bigarrena, guk zenbatu behar dugu, beraiek lortutako dirua. Baina naunistan, dirua eskuan izan dute eta ez dira konturatu. Hurbilete pasatu dira eta ez dira konturatu. Eta geratzen dira, azten dira zenbatzen, 1.000, 2.000, 4.000 euro, merkau eta... Eskure izan eta ez die konturatu. Kriston amorrua. Kriston bajoia, Kriston bajoia. Eta gero ja, behin dirua lortuta ja berriz ere gora. Eta zu non egoten zara? Beraien gainean egoten zara, kanpoan itxaten diezu? Bai, zirikatzen. Zu oso de bitartean? Claro. Pixka da, bazter guztiak eta nazi pixka bat. Laguntzen, ez da? Eta bero, hotz, zu badakizun non dagoen diru eskutatuta? Bai. Nik badakit, eta hortzen ibiltzen naiz, eta pixka zirikatzen. Esaten diezu, bero, hotz, esaten diezu? Denetarik. Batzutan igual, etxanda lasa herrien sofan etxanda lobo koluska bat botatzen, edo gitarrarekin horte bada bueltak ematen. Laguntzen, eta? Selfieak eskatzen, denetarik pixka bat, ez? Eta da, berai pixkat, zirikatu, nolait esateko. Bueno, itxura hona dauka. Denborak eta kontrolatu, hori ere bai. Eta, niretzat oso divertigarria da. Itxura oso hona dauka? Bai. Oso simplia, baina gero ikusten duzu zenbat gauza dauden, joder, oso politia. Urduri zaude jendeak ikusteko? Bai, beti, guk egiten dugu lana aleketa hobekien, eta gero ja, behin lana eginda, ja ezin dugu gehiago egin, alea jakta ez, esaten dana ez. Eta orduan atzo, basaloak ikusten zuen programa, guztiok ezagutzen dugu, eta karagarri ongi, eta horrek, lasaitu ninduen, Zuk ikusi duzu? Ez, nik ikusi dut zati batzuk, eta gero, hor brutua edo esaten dana ez, montatzen hasten direnean, pixka bate, gero ikusteko, erritmoa, gauzak nola geratzen diren, ze, gukan ikusten duguna zuzenean, gero ez dakigu montatuta nola geratuko diren, ez? Eta horrek beti laguntzen du pixka bat. Eta zuk adibidez, estreinaldiaren egun horiek, esperientzia handia dukazu, asko telebista, baina nola bizi dituzuzuk? Egun horretan, zu ere jarriko zara telebista? Nik ikusten ditut saio guztik. Ze haunistan, grabatu iten dugu, baina gero ez dugu ikusten. Konkiz eta nik ikusten dugun juston egun horretan. Eta orduan, beti daukazu urduritasun puntu hori, eta are gehiago, saioa berria baldin bada. Orduan, hau niretzak, hain arte jendea ohituta dago, nik ikusten konkizen, zirikatzaile, ez aurtengo edizio berri honetan, baizik eta hemen euskal bertsioan edo,
Eta, bueno, beti erregistorrekin, beti tal. Eta askotan ere etxetara joan, eta han ere beldurtuta. Oia, mentxe, del konkise, ez, lasai, hau beste Julian Jantzi bat izango da. Eta horren niretzat ere erronka, ikusiko naute beste erregistro batian desberdina. Julian, zuk badakizu zenbat lehiaketa aurkeztu dituzun ETV baten? Ufa. Jode, ez dakit, zenbat urte dara mazketo gehi, 21, 22, ez oso txarra nahi. Ikusiko ditugu batzuk lagundu ingo izugu. Begira, memoria freskatzeko. Busturia inguru honetara iritsiko diren sei lehiakidentzat, inoiz ahaztuko ez duten esperientzi bizigarria astera doa gaur. Baina lehen probak ez gainditzeak, mota guztietako zigorrak ekar ditzake. Aurtegin altu beran! Besoak! Maider, txapeldun. Zurrumile bat bezala datoren aurkezle maitatuena da, Julian Jantzi! Julian! Kaixo Gabon eta ongi etorri! Zer da hau, agur? Zero! Zenbakia? 8. 8. Nortzu dituzte brankiak? Arrainek. Noski! 25 kantari, 25 lehiakide mantxe izango ditugu, gure oholtza honetan. Gurekin jarraitzen dute, Jonek, Rakelek eta Maitanek. Zein herrialdetakoa da jatorriz Tarantela. Izeneko dantzarrikoia. Tarantela. Italia. Mio Ferrani con c'è una pena barregata, pega golpe trinqueto le piloto. Ai, Italia! Oso ondo, zuzena! Tarantela! Zenbat, Bai. Euskal bat egin duzu, Amerika asko egin dituzu, gero gehiago ikusiko ditugu. Bai. Gustora ibiltzen zara erregistro honetan? Bai, oso gustora. Azkenean ni neu naiz eta konkisen eta azkenen ja pertsonaia nolabait landu dugu, ez, guztien artean. Eta, bueno, ez da erraxa, zirikatzea, eta horre gaiztoaren egitea, ez? Ez da, baino olako saioten eta ni neu naiz, nik uste nahiko tipo alaia naizela, eta nik horrekin disfrutatzen dut. Eta horren, alaitasun hori kompartitzea ere, politia da eta gustora indako lana. Bueno, eta saria banatze hori, dirua banatze hori, ez da? Hori polita da. Beti hori da, baina, bueno, hori oso politia da, baina... Eta banatzen ez duzunean? Banatzen ez duzunean? Bueno, da, leia. Batzutan lehiatzen duzulikan, bagizu batzutan irabazit, batzutan irabazit, baina kontua da, ondo pasatzea. Dirua tartean dagoenean... Bai, baina garrantzitsuna da, ondo pasatzea, disfrutatzea. Eta, azkenen dirua hori gaten da. Baina, bizi izan duzun hori betirako geratu da zure barruan. Ikusiko dugu nola disfrutatu duzun beste lehiaketa batzuk ere aurkezten. Begira, ze gehiago daude ikusi Julian Jantzi lehiaketa. Bueno, lehendaiziko gauza. Bueno, zer bauz, Diker? Erki pasareu gaua, nik uste 2 minutulo ginduala. Proba hasiko da, 3, 2, 1, ekin! Zein da zure lana, noin norbaitek esan da... Erabakiak hartzea. Eta nik nahiago dut zuekin dana konsensatu. Nik hau lehiak edin bihali, eta jazte egiten duten. Tak! Zer bikote, paseuan? Bai, pentsatzen. Garibe gailua agia aterako da zuen gana. Talde irabazlea izango dala, talde berrilla txiz puntaldea, zorionak. Zuen argazkian argitasuna badago, eta horretaz gain, karo, ematen du garbi gailu bat. Proba, potentia, finalean sartzeko 3. txartela jokuan. Proba honetan azkena, beraz, ermoko bidartu marko duzu. Gure musika dituak erabaki du, ahotsak finaleko txapelduna, abizbatza hau dala. Herriberriko koral horitense da, gure bigarren demoraldiko irabazlea, beraz. Hainbeste indi duzu, baduzu kutxunik? Edo bat berezik izaila izan denik? Ezken, etza dena dio kutxunak. Azkenien, suerte dokat, azkenien ofizio aukeratu nun, ikaragarri disfrutatzen dut, eta netzat dena dia kutxunak. Horra askotan esan dut, lehenengo saioa, hor proiektuak eta daude, lehenengo basetxia adibidez, zer esanik ez. Eta hemen indako lehendabiziko lana, sorrien laratzan adibidez. Beti lehen aldi horrek ere beti badu bere zera, ez? Baina konkisen 19 inditugu, azkenak ere sortzen du zerbait hor barruan, beti. Eta, azkenen gure lana eskerroneko da. Azkenen hor jendasko da hor bestaldian ikusten,
eta beraientzat ere lagungarria da. Entretenitu, informatu, ondo pasarazi, eta azken hori da garrantzitsuna. Osea, esker honeko lana dugu bai. Naiz eta kritikatak jaso askotan. Hori ere bai. Es lo que hay.